Dakizuenez, gaur abenduaren 3an Euskararen nazioarteko eguna ospatzen dugu. Gaurkoa, Euskararen balio unibertsala aldarrikatzeko eguna da. Beste hizkuntzen artean, gureari be dagokion tokia aitortzekoa. Urtero, abenduaren 3an Euskararen eguna ospatzen dugu. Baina guk, egun bakarreko aitortzatik haratago, urteko 365 egunetan egin beharreko erabilerea da aldarrikatu nahi duguna. Aldarrikapen hori gorpuzteko, Durangoko Merinaldearen amankomunazgoak Euskara zerbitzuko kide diran udalerriekin elkarlanean, kalean ikusi dozuen gaur, bihar, etzi, Durangaldean Euskaraz bizi, leloa dauan ikur bateratua sortu dugu aurten, hemen be pantailan ikusi dezakezuena. Izan ere, argi eta ozen adierazi gura dugu, Euskararen erabilerea urteko egun guztietan ekarri behar dala lehenengoko planora. Euskaraz bizitzeko eskubidea eta konpromisoa danona izateaz gain ez dala egun bakarrera mugatzen. Durangaldeko udalerriak batu gara ekimen honetan, eta gaur Durangoko Merinaldearen amankomunazgoa osatzen dugun herri guztietako udaletxeetako balkoietan aipatutako ikurra ikusi daikegu eskegita. Horretaz gain, hemen batu gara Durangoko Merinaldearen amankomunazgoko hainbat ordezkari politiko eta tekniko danok batera Euskararen aldeko irakurketa bat egiteko asmoz. Irakurri daigun bada, Euskararen aldeko bide barriak eta modu barriak aldarrikatzen dauzan erakunde adierazpena. Ongi etorri etorkizunera. Jauzika dator Euskara. Jauzika mendez mende. Jauzika egunez egun. Bihotzetik bihotzera jauzika. Eta batez ere, Espainez Espain jauzika. Bere eguna du gaur Euskarak, nazioarteko eguna hain zuzen ere. Baina ongi asko dakigu Euskal Herritarrok eta Euskal hiztunok gaur ospatzen duguna ez dela egunaren mugetara errenditzen. Jauzi egiten du Euskarak, egunaren mugez gaindi ere. Jauzi egiten du Euskarak muga guztiez gaindi, gure ahoan bizi-bizi, gure belarrietan zernaitarako prest beti. Noranahiko Euskara gurea, denona. Zer genuke bestela gaur ospatzeko? Bide luzea egina du Euskarak, eta arekin batera Euskal hiztunok eta euskaltzaleok etorkizuna irabazteko etengabeko ahaleginean. Bide luzea du egina Euskal gizarteak Euskara plaza guztietara duintasun osoz eramateko, eta asko lortu da. Jardunak berak erakutsi digu, erakusten digu egunero. Ezinbestekoa dela bide horiek, gauzak egiteko moduak, etengabe eguneratzea, eraberritzea, irudimenez biziagotzea. Eta argi irakusten ari gara, euskalgintzan ari garen guztiok prest gaudela eta gogotsu, irakaspena barneratzeko eta praktikan mamitzeko. Jarduerak adostu ditugu, diagnostikoak hurbildu ditugu, ekimenak josi ditugu elkarrekin. Elkarrekin ebaluatu dugu egindakoa. Elkarrekin hobetuko dugu hobetu beharrekoa. Eta gizarteak erantzun sendoa eman du. Honetxiz Euskararen erabila eta iraunkor eta argian handiagoatzeko estrategia eta molde berriak. Badugu bai, zer ospaturik aurtengo Euskararen nazioarteko, egun honeten ere. Ezagutzen ez genuen modu batean aktibatu zituen iazko gizarte ariketa arrakastatsuak euskal hiztunak, neurri batekoak naiz bestekoak. Aktibatu zituen baita ere herri aginteak eta askotariko gizarte erakundeak ikuspegi berri batetik. Eta batez ere estrategiak eta diskurtsoak eraberritzeko joera eta prestasuna aktibatu zituen. Aldekotasuna horrela konpromiso eragingarri eta praktiko bihurtzeko bidean jarri zen. Badator, hurbileko ostertzean ekimenaren jarraipena. Euskaraldia berraktibatuko dugu.
Berriz ere denon arteko adostasuna eta lankidetzan eta hurrengo urteko euskararen nazioarteko egunak izango du, ezinbestez, toki propioa ariketa sozial erraldor horren ingurumarian. Ez da baina horretara mugatzen euskararen erabilera areagotzeko egin ahala. Ezin inola ere horretara mugatu. Alorrez alor landu beharra dago erabileraren landarea, sendo az dadin. Ugari dira berari asko lanketa eskatzen duten alorrak, eta horien guztien artean bada bat gizarte bizitzaren gune-gunean dagoena. Ekonomia, lana eta kontsumoa biltzen dituen arloa, hain zuzen ere gizartearen eta herritarron bizitzaren motore nagusia baita. Arlo sozioekonomikoak eta euskararen erabilerak elkarri egin behar dioten ekarriaren garrantzia ez da gutariko inorentzat ez ezaguna. Bai, baitakigu ez dela hizkuntza normalkuntzarik lanaren, ekonomiaren eta kontsumoaren munduan errosakonik ez duenik. Sendoak dira alor horretan ere eragile nagusiak egiten ari diren urratsak, eta horietan lehena, zalantzarik gabe, euskararen erabilera askotariko erakundeen izaeraren ezaugarrien artean txertatzea dago. Bide berriak, modu berriak, arlo sozioekonomikoan ere. Estrategia berriak, beraz, konpromiso berriak, konpromisoari erantzuteko molde berriak, praktika berriak. Azken batean, aldekotasun eraldatzailea da gure gizartea. Euskal hiztunok eta euskaltzaleok aktibatuz bideratzen ari dena. Bertan du euskarak etorkizuna, bide eta praktika berrietatik datorren etorkizuna. Ongi etorri etorkizunera. Konpromiso hitza entzun dugu eta gaur hemen hartzen duguna konpromisoa da. Danon artean, hemen ikusi dozuez hainbat alor desberdin, mankomunitateko alor desberdin eta baita ordezkari politiko, udal guztiak batera, egingo dugu euskararen alde eta hau da gaur hartzen dugun konpromisoa eta orain danon artean argazki bat atarako dugu bukatzeko. Seguro,